Galdetzen inundik benetan nahi Torturek eta zaziepaiketek herri honetan zenbat min. Hau ez da baizik gure herrian gertatu denaren lagin, baina etengabe borroka txikiz behar genuke eragin. Egin dutena rekonozitu dezaten lehenbainen harin. Besteik ez bada behintzat berriro ere gertatu ez dadin, ere gertatu ez dadin. Tortura, autokulpazio bat lortzeko helburuarekin poliziek eragiten duten sufrimendua baino askoz gehiago da. Gutako bakoitzaren suntsiketa psikologiko eta morala lortzeko tresna izan da. Noiz seguru, noiz bere burua txetxita, baina gorputza ordea, gorputza bada. Da, eta egia esan, ez dauka non. Torturarik ez, erikatu besteak horrek. Duzu itxera handi bat torturatuak izan zareten garen guztioentzako.